Zemuz gea ajuste txiki batzuk. Inberrauket, momentu baten. Kaixo lagunok! Ongi etorri, zemuz gea. Zemuz gea, hemen Dark Souls, tasio zuten laugarren saioa, Dark Souls bigarrenean. Eta bost ordu eta berroita hamabost goaz ja dauneko, Ze azkar pasatzen den joko hauetan. Bueno, hau joku puska lagunok. Ikeragarria. Eta bueno, ia bagarko emanaldi hontan, ze maila erakuste dizueten. Aurrekotan, bueno, lehenengok nahiko finak izan zidan, baina gero zeltasunak etorri zidan, baina normala. Nola ez dira etorriko, joku agurtako inadota. 12.000, hemen harimak dauzkeu, antxa, goazen naiz nun utzi denun jokua. Zea, beste erraldoi tartalozarroi garaitu ondoren. Egurre eta zio, kaixo ilargi, kaixo, zemuz geha, zeboz. Bueno, potxo intzen nula ostegunen, Enteatu naiz, Enteatuta gaude, jarraitzaileak, Kaixo estainu, zemuz geha, bueno, hemen astear, erkizu ikusten. Eta osteguneko potxoa ze, ilargi, zalegoa nun utzi zenun, abandonauta. Bueno, bai, potxo galanta, bai hoxe. A ver, non dago heraldo de esmeralda gaztea? Maila igo erdi guzula. Gogorra da Dark Souls bi. Aitzakitan, hasi orduko. Igo ezagun nivela, adaptabilidad igotzeko esan die. Amabi dauket. Zeirutzen, igo ingo dago hau? Bai, za? Bazpare ez? Epa, estainu... Ezate izu ilargik, epa... Bueno, a ver. Bai, sartu puntutxon bat. Bai, bat sartuko dugu, ez? Arratu egin gabe, batekin igual nahiko izan. Hala esango nuke. Momentuz, ez? Eta ze, bigorre holako bat? Holako flipadan bat? Edo... aguante igual, ez? Aguante... Fuertza... Ze, beste adaptabilidad bat bazpare igual? Estamina garrantzitsua da. Bai, estamina... oso garrantzitsua. Ez dakit gehiago dauzketeno ez? Ez, jazta, ez dakit gehiago. Osake hola xe. Oazen aurrea. Bueno, ze mailatan jartzen edan tasio. Ze mailatan lagunok. Mejorar frasco deskuz bazpare, ez dut uste duketenik ez. Eta... ia zea dauden, beste harimaz oso hiekuko ditut. Hortxe daude. Bi galant. Último gigante. Eta alma de soldado anónimo. Venga. Bueno, nahiko xumea zan hoi. Baina, erraldoiana galanta izango da, ez? Bai, 6.000, venga, adaptabilidad pixkara gotzeko. Tasio txetauta dago, kruasan moduan. Nola kruasan? Ze kruasan? ¿Qué me cuentas? Ze kruasan? Ez dut arrapao. Ze kruasan da, ze kristo. Ez dut ulertzen, Ez dut ulertzen jerga hori, zer da kruasana. Adaptabilidade pixkatigoko deu. 2 puntu. Bazpare, ez bat. Bat eta zea pixkat, aguante pixkat. Eta venga, Etxen, niko da, bai, guazan. Ze kruasan? Ze kruasan? Kamen zotz? Tipiko ginazion txetatzen dianak bezala, besok puztukin. Hori alda kruasana, hola? Kruasana, enun baina ditu kruasana. Ontxaz moduzu erabiltzea hori orokorren. Bai, ontxaz moduzula, ezta? Erabiltzen da, hola.
Enun baina ditu. Ez gimnasio asko juten. Batez, egia esan. Ze mundun bizizea tasio? Gimnasio gabeko munduan. Bueno, nik behintzat. Ez taino ere zurekin adoz da. Ez dakit ez mundu zetan bizi nahi zen. Ba... Nik ez dakit, ara. Nik ez dakit, ara. Ez dakit noa jo noain. Torre del Cardenal hortatik zeikoet. Bai, venga, bengoz bai. Bengoz bai, ze bestaldea pixka gorra zan. Kruasana ordu nola da, ez? Besokolan. Maiulan bizi da. Eguerdion, zer moduz? Kaixo, ate, zemuz geha, Atenea. Ondo, hemen gabiltz, ontxe hasten nahi naiz, Hilarrik esan dit kruasan baten batetela. Eta... eta ontxe arrankatzen nahi geha. Nibela igoet, erkitxetau naiz. Kontuz. Ostia, kontuz. Iepe, ate... Iepe... Ba ondo, begiratzen gero Andorrako firara joateko. Fira? Feria, fira. Zer da fira? Feria, esan nahi du. Kaixo, hermosos, hermosas. Eska distraituta nabil txataken. Hori da, feria modukoa. Hori bai, kruasan pixka kadukatua. A ver, nivela beiratu nuen, ea nola duketan. Arrotzeko pixkat, 43 lagunok. Nivel 43, 5 ordutan. Zirut zaizu, Txetadísimo, kruasana, kriston kruasana. Baina jateko modukoa galdetzeko ez tainok. Kafesenetan jatzeko modukoa edo? Noa oa! Noa oa! Ze goxua kopon. Tasio beti do jateko modukoa hilarrik. Bueno, a ver, Lucha moteitela, Bueno, bekalde honta joan behar du pixkat. Iaze ambiente dagoen. Zeto handik ondo esplorau. Handik jun itzan. Korritu da, jajaja, bai. Bai, ta. Ba... Zonalde hau, zu ez pertsonaia esan du. Zonalde hau pixka desploratu berra do. Ze aurrekon pixka beldurtuta korrik aldein non. Eske behitu dana batea tortzea. Pixka komplikatua. Pixka komplikatua asuntoa. Zeiten nik hauek danakin batea, ez? Karo, hauek talde bat ezela funtzionatzeu, Gaixua, pertsonaia dio orain. Gaixua, adar jotzekin larri dabil. Tasio, larri. Distraituta, txatakin, lotxauta. Gazta eta kaka, Tasio. Ilargi parrez, guztua, arrotua. Uf. Bai, egurra mendia. Oen kamisetak. Kamiseta, pertxea. Dios! Fundamentu pixka dite deun, lagunok. Fundamentu pixka dite deun. Venga. Titiztan jarriko zara. Ez, hainbestez. Moda bat da, edo? Jarri titiztan doble moblorro zela. Modan dago Twitchen. Hauek ez datoz, bale. Nun akatu nago, Barrun neon eo kanpon? Ez altzan aruntz. Ze paso da hemen? Ez edo esan nere harimakor barrun darela. Ez alda izuneak aturri ba. Itxin dagoen ze hori, ate hori. Mekaben zotz, Zit bat errazik iten horrek,
Goitik pasa beharko du igual. Bueno, ilargik nire erronka onartu zuen. Eta guain pixkat beldurtuta dabil. Dark Souls biakin. Ostegunen, de hecho, etzen zuzeneko hain beldurra zeukelako. Ustetola izan zala, kontua. Oso kikilduta. Aurreko zuzena dekoa ezin izan hon ikusi, baina ez omentzan enemigon aurren jarrirein. Da, karo, Tasio ya honezkeo era txetauta dago. Lástima, no ha pasado nada. Hostia, hor zein berra dago, beraz. Gran alma de no muerto perdido. Ondo, datorkigu hori. Eta hemen... Hostia, zenbat harima berkoitutuen nivelez igotzeko? 3.000 Jo, ja banuzken, Horrakatu nahuenen... No muerto, baina galduta. No muerto, pero sí perdido, Bai, bai, bai. Ba... Parrez, ez zate. Nire preocupazio nagusi da baina harimak noa jundian. Ateana arraroa izan da. Bai, ezta? Ez daño? Bai, oso. Igual hola da, Igual bin pasatzen gero itxita gatzea, o ze. Alde gurdi zarroi erditik. Hor daude, harimak. Abasalto, abasalto. Ez da bug bat izango edo. Ez dut uste, ez dut uste. Bueno, akaso bai, nor daki. Ze paso da? Ze soño hitu di hemen. Bueno, lehen mailen harimak rekuperatzea eta geokok, Eta atea irekitzeko... Nik pasautako ez joko, baina naiz gogatzen. Moskada! Bale, gaiztona akatu deu. Hangeatzeanak bixoxo batzu dira, beraz lasai. Sendau, ez dakit oain esan diazun, edo ez duzu hartu aurretik. Venga, koldarra. Uf. Bale, hartu aurretik esan diazu, baina oain berriz behar nun. Berriz esatea behar nun. Ez ondo. Enboskada fuerte askoa salbatu deu. Alpere genitzan hori pusko nahi, Eta, bueno, harima berrezko batuta, hasiera oso ona. Gaurko saioi, hasiera oso ona. Hostia, haze pasilloa hemen, Trampa itxura duke honek. Baten isiltasuna. Hor goitik izan zagotako, fijo. Viskosidad aromática. Eta zioain kaskokin ibiltzea, bere azal eskasa ez ikusteko. Bai, kontuz nun zapaltzezun bazpa. Beti txarra horrelako lekuak daudenean. Bai. Bai, asunto txarra, Hemen lasaitasun gehiagi dago. Baitu Tasio, pasarelan. Desfilatzen. Ojo. Tasio, kendu kaskoa luzetu kalba. Baitu Tasio, baitu zeitxura duken. Buf. Lotxagarri dago. Ez dut jartzen kaskoa gehiago babesteko, Jartzet lotxa ez pasatzeko. Bueno, lekuri azkenan lasaia zan,
Ez da egon sorpresek. Hemendik sartu al naiz? Bai. Sartutako leku berdinetik atea al naiz? Zein dut lagunok? Ez. Ez, karo, azpitik sartu naiz dagoitik atea naiz. Karo, handik sartu naiz. Ez, bera salto egin duzu lehen. Bai, egida. Ba, ez zeuken historia hondik, ze horrek. Leku horrek. Ke lio, txika! Ez zeuken historia hondik leku horrek, ez? Geixo bezala, espero non. Handik, sartu hemendik atea, jazta. Bueno. Ba... aurra segiko dugu lagunok. Bueno, honekin hitzeiteare detaileat izango litzake, egia zen. Kaixo lagun. I see you managed to escape. I wanted to warn you of the trap down the way, but you walked right past me. Quería avisarte de la trampa, pero me has pasado de largo. Ja, egia da, ez dut kasuekin. I journey hither and thither on a sort of treasure hunt, you might call it. Be careful out there. There's talk of unsavory bandits who prey upon travelers, like yourself. Hosti, dezea hondik esan. But you should take this. Saponita de señal blanca. It allows undead to call out for help to one another across the fissures between worlds. Good luck. Somebody will lend you a hand. Vale, hori online asuntotako da, ez zait bate interesatzen. Ez dauket onlinea. Vale, atea iztea trampa zan. Ez daño. Bai, trampatxoa jarri ez. Good to see you safe. Ez da asko laguntzen tiponek. En fin. Zait diritu parte honekoa tipori. Egizaten egin mazue. Epa, hor bat bakarrik dago. Aukera politxe da, erasotzeko. Kontuz! Ostia, ez da minei gabe gau naiz. Asunto txarra. Jende gehi aldator? Ez. Bate, normal behataz pasoitea. Bueno. Nahiko itxura hona ematen nahi naiz gaur kontan. Nere ustez. Eta hemen barruko lokito hauek. Ja, horko ballesta. Uste nun, etzeola, martxan, ballestan historio hori, baina bai. Guazen hemendik. Gatoz, kuadrilan. Uf. Guazen hemendik tasio. Beste zei daukeu. Beste laguntxoa. Koldarra! Oso koldarra izan naiz bakit. Igual, bombita botako jet. Zait idea txarra irutzen. Bomba jator bat bidaltzea. Rekordatorio txiki bat. Baina ez daude oso postura honen bomba botatzeko ere ez? Jak? Jo, ez dira ez dikin. Karo, danak batea rapatu behar nituen. Ez dut oso ondo bota, Ez dut oso ondo bota. Hor behintzat bat akatuko dugu. Ezin dutena arku bat fletxak erabiltzen hondik ez dut ikasi. Zer ikasi ez dituzten arkoa hartzen. Destreza holako historia faltaet. Hor ze, bakarra doia? Ondo. Bueno, ondo.
Ondo, oso koldarra izan naiz, onartu gara duket. Baina ondo, eta gauza azkenan. Ostia, hor batzuk gehatzea bendik, Banan favorez lagunok. Haze erakustaldi alare. Eskarrik asko. Oh. Berez, koldarrago izan beharko nuke eta guain harima sorta honekin zutondo bueltau, maiula jun eta nivela igo, baina arain koldarra izatar ez da plana, ez? Eskaso egiko dugu esploratzen horrazpira. Hemen emboscadatxoa izango du, seguro. Honek duke pinta batzea izateko. Mimiko edo itakoa. Ez ba. Oroitu, hilerriak ausartez bete. Ah! Ai, ama! Why me? Susmo galantan euken ba, Baina etzan mimikoa fletxa batzuk zian, ze kristo zan hori. Dios. Why me? Ai. Horreaino iritsi, merda berriz, Trampa bat zapalduko zenun. Zea zan, trampa, osea... Kaja hoitako bat zan, nola ditzaio, baul edo... Zea bat zan. Kofre bat zan, gofre bat zan. Gofre goxo bat zan. Kutsa bera zan, ez da? Bai. Baina horra iristeko... Komeri latzak. Vale, bai, arrazoi. Koazen bera. Aztu jende hau dana. Talen bailen berreskuratu harimak. Oso ondo. Eta baina berzeite duen, kofre alu honekin. A ber... Ah! Jack! Gaitu zen do. Basura zen barron. Arki, eskarra asko. Ze troll jokua. Iriki indu, Behiek iriki gua. Bat gutxigo. Gaina ilunpea dago hemen, Ez da, ondo ikusten. Zure bizitza eman errefusian truk. Bai. Vale. Eta Wilsorin daukegu ya. Noa, tasio. Ah! Vale. Ondo. Lanza alada. Honako farros en harrik berko genituzke. No hay piedra de cierre de farros en el inventario. Kontuz hemen, Izango azeu zeta.
Anillo de vida. Fragmento grande de titanita. Altxor jatorra. Venga, eraztuna. Jak. Ezin dia bi batea jarri. Anillo de vida. Jo, eskasa, benetan orduan. Atzan puska huiteia eta nik uste hortako gala bat baino gehiago dukitzea. Ez da ikeston aportaziora izan beraz, azkenen. Hau. Igual argi piztuleik hor antortxa batekin zu ekarri eta... Ez dakit. Gea ze iluntasuna hon, hemen. Bueno, bagoaz eta goian kuarrila jatorra dukau zai. Hortxe abiltz. Bueltaka. Bakar batek akatu nao? Dios! Mugikorran linterna piztu. Bai, Bakar batek, Hola, bi kolpetan. Ez dira brometakok. Ez dira txantxetan ibiltzen, etxai hauek. Bueno. Operazio garbi bat ingo dugu, bueltao. Harimak hartu, eta martxa. Gero arte, ondo izan. Martxa, bai. Etxea. Etzen ondena garbitu txukun. Baina, ja... Nolabait garbitu etela erutz zait. Zonalde hori ja hain da dao, jargi. Bueno, a ver. Enun nahi harima garrizkon jarri. Onartu ingo izuet. Torri. Eta lehen bailen nivela igo. Burma gutxi hemen lagunok. Basura. Gran alma de no muerto perdido. Bi. Ez digo, mango bi igotzeko. Maila bakarra igotzeko aukera izango dugu. Izu adaptabilidade egokoet. Ez da gizan batean ego behar da, baina bazpare. Ez daizkizu muskuluak armaduran kabituko. Kriston kruasan hain da. Hortxe gau nahiz, 2003-ekin. Bueno, igual ingotena... Jo, eske armak hobetzekin da... Hena izazio bendik armak hobetzen, Eta ez dakit, aizkora hobetzait asko gustatzen, pixkatu datan nago. A ber, armadura nola dukeu? Nahiko eskasa dukeu momentuz. Hau egozko goek. Eta galtzak. Indumentaria nahiko eskasakin, tazio, egia esan. Bitxuzin baten. Lehenko nilargik esan zian. Gure erronka martxan eondare, aitortu zean hobeto nula hemengo zeain, hemengo juramentuain, beste baino. Hemen ez da juramentuik eta, ilargi. Eta garantzitsua da, bai, baina gustura zauden batekin. Bai, ez errekurtxok xautu. Ez momentu zola segikoet. Eta horazien mutuakin nahon baten aldutuk ondolain. A ber, hemen juramentuan ondo hau, ilargi? Tiponek... You'll face invaders if you need help. Honek esate digu. Face danger. Protection is... Sí. Listo. Juramento sumiso. Oso ondo. That is a wise decision. Ez que aurreko ninen juramentuakin zaildu ditu hemen da jokua. Hoi izan zian ilargik. Oso noble jokatuzun. Bere aurkariai hori esaten. Eta, bueno, momentuz hola segiko dugu. Ez que, a ber, kontua, oain dauketan armaikonen aizkora da. Baina atzeit asko gustatzen. Baina gustaz juramentuko online kontuako diela. Bale. Aizkora, eskitzeit asko gustatzen, joe.
Eskasa eritzait. Hau ezin dut erabili ondo. Ze ez dauket zeik. Ez dauket indarra o behar dona. Ingotena personajea pixka gehiago hobetu. Indarra eta, ostia, destrezara igurko nuke pixkat igual, segun ze armantzako. Eta horrekin ja, ba, arma guapo bat eukerau. Igual interneten miratuko. Mejores armas, o... A ver, zerbait flipau bada, no? Ah, baitu, hau hona, etorri zaigu. Oh, you again. Go on. It's all... Dark Souls 3 pasa, eta ez nun juramentuena ulertu. Normala ez daño. Nik pasa ditut bat, bi, 3 eta Bloodborne, eta ez da dinoiz ulertu. Saldu gauzak harimen truk. Harima eskaxak. Saldu gauzak harimen truk. Harima eskaxak edo errepikatun bat. Ah, arma eskaxak. Arma eskaxak. Ah, ez dituzten, saltzen, emateunez. Erosteko bakarrik dago, emakume hau. Efigie etxon bat igual? Esiko jot bazpare? Zema dauzket? Lonely times these are. 3 dauzket. Zindi gauzak saldu. Ez, bueno... Honekin bentsat ez. Ez dakit, gero igual besten batekin nengo azaltzea, Baina, izu, pentsa dut efigiek ozkor bat erostea. Beitu. Dut inversio hona dala. Beti etorreko ja ondo. Thank you kindly. Hemen beste saltzaile bado. Ea behai saldu lehizken gauzak. I was hoping that you would come. Ez daño, nik juramentu ulertu ditudanen, interneten behiratu dutelako izan da. They've been selling rather well, and I may step up operations soon. Juramento, Nafarroan bakizu zer dan, ez? Igual ez da Nafarroan bakarrik. Ze, me cago en Dios tola, ez? Oiek dia juramentuk. Me cago en Dios tolakok, hori da, jaja. Always open for business. Hemen goian behiratu algendun. Bai. Vale. Zine da saltoin. Bai, ze elegante ategean etxontatik. Dark Soulsen olako juramentuki asko duten dira. Herriberan asko esaten da. Como empiece a jurar y con juramentos... Bai, nik juramentu asko biltzatemen. Batez ere me cago en Dios. Cagarme en lo más grande, ¿no? Me cago en San Dios. Sexy eritzu zaio ilargiri nere saltoa. Bueno, aurra segi berra dago lagunok. Zin dago entreten ditu, maiulan bueltaka. Bakit musika gosko gustatzen zaizuela, baina... Hemen aurra segi berra dago beti. Venga. Ez dakit zonalde hau bukatutzat eman ja. Ustet ez ez, Ustet ez gehiago badaola, Salto ez zu. Gaur ilargi arrotuta dabil. Oso. Zonalde hori bukatutzat emateko azkarra egidala esango nuke, Ilargik esan diten bezala, zonaldea ondo garbitu gara eta ondo esplorau. Zer bado, baten bat beste, oindik itxita gehu dana, eta... Me huele a chamuskina. Este nahi beste bidetik jun ja, hori abandonauta. Beraz... Hango kaldekoa bai, Euskaldeko bai zeuta dola. Ja... Dana esplorauta, baina hemen azpikoa ez. Bate hori itxita hotek ez zigrazia hondikitan, baina bueno, hori onartuko dugu. Baina hemendik... Hemendik badu gauzatxo batzuk, ate hau zeti dago itxita baindik.
Ah, giltza bauket, ja! Baitu ze ondo. Ah, uste erosi nola giltza hori. Ze paso da eskudukin, me cago en zotz. Arimak hartu dituzu? Arimak hartu? Bai. Bai. Te huele a socarrat. Zerrek, a socarrat. A ver. Uf. Danak batea ez, Jo, hemen gora etorri naiz da, ezkeztak ez da nondik etorri naizan ez dut ezer ikusi. Hainbeste jende batea hemen. Asunto txarra, lagunok. Asunto oso txarra, oso txarra, oso... ¿Te huele a socarrat, Zerrek? ¿Qué es lo que me huele a socarrat? El calor es faller. Vale, bat gutxigo. Ah, ez da hil. Ah. Ah, te huele a chamusquina, te huele a socarrat. Txiste txarra. Ez zan txarra, hona zan. Venga, bat gutxigo. Hostia, a ver, Ah. Ta zeinen goxua den el socarrat. Ai, erra da, oso erra, oso erra, baina ondo iten jakin egin behar da, Hilergeita biok el socarrat asko aipatze duz, Twin Peaks telesaila ikusten egea, eta ordo personaje batzuk dana erreta bezala duenak, dana beltzat, dana belbeltza azala eta dana erreta hola. Eta hor ditzeu los socarrats. Ba nik ez dut gustuko, dio estainuk. Karo, nire familia valentziarra da. Amaren paella ñam. Estainu, ona ez duzulako frogatu. Ze sokarrat jaten ibilotezea estainu. Hori izango da. Atea gutxileike bitartan. Ez. Ez nahi hauek suelto utzi hemendik, ze gero pilatu iteia. Bueno. Tasiok esan bezala jakin behar da. Ze bestenaz ez da sokarrat, da maske sokarrat. Bai, olio pixka botatzei bukaeran, ez? Guztet bukaeran olio pixka bota azua egotzei dela, olago truko ma dago. Ta hori ez da goxua, maske sokarrat. Horre, sokarrata gauza bat argita garbi deskubritu dana akatsu baten ondorioz, ezta? Mamia gatzatua erreta jatea bezala. Erreta itela nahita. Batzuk iteue, klaro. Gure amonak ela itezun nahita erre. Agera esplikazioa hor errezeta, atek errezeta jarrigu. Atera baino lehen zua jaizten diote kapa fin bat egiteko 2 minutu, eta gero itzali eta 5 minutu dana konpaktatu arte. Ez! Jode! Ze oskorra tipo hau? Osotz.
Aber ondo ulertzaten, Atera baino lehen, sua jaisten diote kapa fin bat egiteko 2 minutu. Eta gero, itzalita 5 minutu dana konpaktatu arte. Ole ate, sokarrataren erregina. Mamianakin ez nauzue konbentzituko. Gauza da mamie pixkat erreta egitea, nik nahiago erregabe, erretare guztua zait doina. Beste gauza da mamie hartu eta hola bueltak ematea, kutsare hilakin. Horize. Sokarratana, noski, atek eman digoro esplikazioa, baina baita ur kantidadea, ja uri gabe gatu berko bukaeran, ur kantidadea ondo neurtu berkoa. Ez dakit ikusi duez. Ez dakit ikusi duez. Alpe duez, ikusi duez, egunkari bat jartzen zaiola gainean. Egunkari bat? Ez nekin. Nike gabe naio. Ez dakit ikusi duzuen. Bai. Pentsa dut hori zala. Egunkari bat gainean, ez nenun baina ditu. Nike gabe naio, ilargike, erregabe nahiago, zea, mamia, bueno, hemen miskina asko dago, txatontan. Jo, nire kezka zonalde hau zan, ate hau, itxita zehola eta bar, eta baina irik idu, orduan jala zaino. Bueno, junin berdetik ustea zer dago, baina, aizue. Hau noiztik da hola? Ostia, pixa flipatzen enez. Hau da beti etortzeran bidea, ez? Bai, karo, bai. Mamia erregabe eta eztiakin, utikan azukria. Nik dena jaten dut, baina aukeratzerik badago, ondo, estainu, ondo. Jale eskertua, estainu. Jale eskertua. Askoz lasaiago nau, atea guirik itenetik. Ja bakit zonalde bukatzekotan gaudela. Karo, eske lehen, nire pixka komplikau naiz lehen, ze horrek harritut danak atzetik, jende pila bat atzetik, eta hauek banan hartzea badago. Ostia, hauen nahiko bizkorra dira, ikusi duz ze txiriguelta egiteituen. Estamina gabe nabil, oso gaizki nabil. Nik dena, irakurri alduzue Oskar Terolen Ponga un vasco en su vida liburua, ez irakurri. Zetik, ondo do? Zer ikusi duke esaten egin jonaken? Mamie, sokarrata, ilargik ez eta ite gaina. Ez eta Bueno, hemen movida hau, hemen zeuze daule kontan, lagunok. Akaso jefecito bat, Jefecito. Eske uste paketela ze jefe dan, da ametxetako jefe bat bezala edo oroitzapenetakoa edo eta nik hori Euskal familia baten bazkaria azaltzen du bertan, eta nire familia 100% da. Zertzate, jale galantak familien, Nire familien bai, Ni hain pixka moderatzen hasita nago. Bai, mesedez! Bai, mesedez! Jefezitoak atxegin ditugu, batez bestek jolasten eta sufritzen daudenean. Ez dakit jefea da. Bueno, ia ba. Zer daukeun aurren? Bai.
Mugi dago hemen, Oh! Beste flipau hori! Beste leku baten azaldu zaitena. Me caben, dio. Gaina argi gorrikin begitan. Oso flipauta dago tipo hau, Jo, ba, enaiz etorri oso... Enaiz etorri oso... prestauta, Yazarlea, el perseguidor. Uf. Hace pasar a bandita en lagunok. Bai. 8 apellidos vascos en tabernako escena txipiroia eskatzen dituena. Ez da oso exageratua. Ze zapla, haze jipoiak. Ikusi etzuin. Ez eman indit, bai. Onartu dara auket. Pasara itzela eman dit. Eta ara iristeko leku honena igual, motzena hemen da bidea, ez? Ja, speedrun. Bate lotxe gabe. Boseaino. Inungo lotxe gabe. Ezin dut biden entretenitu beste gixaxo batzukin burrukan. Beno, jun beharra daukat. Ez daño ondo ibili, ondo izan, eskerrik asko. Hemen idazten jardutetik. Adore txortagarri! Bueno. Ondo segi, ez daño... Bueno. Ondo ibili ez daño... Urren arte. Hemen dator jazarlea. Pare gatozti, eta venga. Eta segi. Baldarra da, jazarlea baldarra da. Jak. Estamina gabe nago kontuz. Estamina rekuperatu. Golpez golpe, Guaz. Ez duz pixkat igual litzak gaizketorriko, ez? Fraskotxo bat. Frasquito. In your face. Bueno, nahiko sendo nabil, Nahiko bide sendo hartu betela, honok. Baldarra, jazarlea. Ustu hori izan da kristona sartukoit. Betikoa, Dark Soulsen. Arrotze zeanen. Oigo, pentsatzen bigarren fasea tegiko lagoen. Erdiraino iritsi geha. Oso ondo zuz! Eskerrik asko. Uf. Buah, ikusi aldezue. Hor, ia juntzait, Ia juntzait partida. Bazter hortan.
Eroitzeko zorrin izan naiz. Bueno, lasai, arrotu gabe, eta zio. Arrotu gabe, eta zio, arrotu gabe. Arrotu inaiz, arrotu inaiz! Sendatu! Venga! Jazarle, gero arte! Kantoz! Buah, hor bai arrotu nahizela, A ver, boss bat bukatzeanen, ezin diazu hauin! Me cauen, dio, hauin, 1.000.000 etxea, korrika, 1.000.000. Hauen zotz. Hartu aldego hartu barreko dana, harimako historik. Ostia! Ezin garaipen alasai disfrutau. Hori jokun aldetik detaile itxusia izan da, Eta hemen gaina gauza gehiago, Jo, eta hor zea, buf. Guazen etxea eta zio, etorriko gara saiago, este momentu baten. Hemen zea, mere 20.000 harimakin da... Hola, bueno. Hoi da, zutondotik pasata itzuli, bai, du diago, Zutondo noa, baina jata benga. Eta hori itzuliko nahi, lasai. Earkitxetauta geho. Ezin, lasai disfruto garaipenaz, Lasai, maiulan disfrutoko haur esnatu zaigu. Horta buru hau. Ez. Gaiztakeri honek ez du izenik, sortzaileak zantarrutxak dira. Bai, baina zen maite ditugun zantarroiek. Nintendoko kaskokin jokatzen nahi naiz. Ikusten lezue, Sony. Nintendoko kaskok dira. Nintendoko kasko, koña, PlayStation kamera. Muturra kompetentzia iten inungo lotxikpe. Bueno, kompetentzia eta leialtasunare bai, Seek the king, lest this land swallow you whole. Fraskoa... bai! Fragmentoa lortu dugu naiz konturatu nun. Ez. Arrotu naiz berriz, alperrik. Bueno, adaptabilidadea nik uste 15 oin momentu zorrutzita ondo daula, Nitzak asko kezkatuko horrekin. Ego ezagun vitalidadea, indarra... Destreza pixkat... ez dakit hori... Uzten nahi goengo zein... Horaziokin itzen gabe. Zea pixkat, estamina pixkat... Jode, zenbat dukeu, zenbat. Venga, segi... Beti agertzen da lehen mezu hori, naizta fragmentoik ez eduki. Bai, eta esperantza faltxeko matezkizu, Bueno, a ver, aina, zenbat hainez txetatzen, normala erutzaltzaizu hau. 51 hau ja, 51, Sensei Horazio ahaltxua. Bai.
Ahora zekin itzen jo gien miraturre eta adaptabilidaden mobidak aber zertako balion da. Nunbait adaptabilidadekin zuk kroketa itezunen, ezin dizu eman olako zerbait. Kroketa egiten naizean bitarten. Naiz eta azpitik kolpe bat jun. Olako historin baina ikusi horra uketzen batean jo igotzea komenian, ze igual ja... 15-etik aurrea igual jazto zerriten eskaztakit. Hori biratu horra da. Ta arman asuntoa, eta armagurana eta dana bitu berez, baina momentuz aurrea guaz, aurrea. Baina gotu, fuerza eta destreza, bai... Destrezako armak erabiltzeko bai, baina erabiliko alditut. Hori da nere zalantza, ilarki. Hori da nere zalantza. Eta ni uste hori hobeto dela berandugo igotzen jutea. Oain aurrena gauza basikok, estamina, bizitza, indarra, eta gero destreza eta historietan berandugo sartuko gea. Ja bastante txetauten joa eta ja hasi dugu gauzuetan pentsatzen, baina... Bueno, zonalde hau ja laizter bukatuko dugu, eta berri batea jungo gea. Bakit gainean nondi jun behar dan. Oso krespana bintzat. Bai, lehenengo gauza arma guztokoa topatzea, hori da. Bai, a ber, katanan bat, o zerbait filpau xamarra hola. Katanak de destreza izatea. Horazio mutu guztatzen zaizkio bi arma, bi eskukin erabiltzeko armak eta hola, eta eskudo gabe biltzea eta hola. Hori guztatzen zaio, baina nire nahi zain flipagoa. Joseus. A ber, gerlaria zea, samurai bat, no te flipes. Bakizu ez zetan inoizin? Horrazpin zea badao. Monstrenko badao. Eta, bueno, ustetan itzala iritsi horrea aurrekon jokatu nunen. Horrea jun behar dugu, Bitu inun daun. Monstrenkoa, kiston muskerra. Hor kiston muskerra dao. Eta horrea jun behar dugu noiz behit, Ez dakit nola iristean, enteatuko naiz. Hemendik zartzeon. Hemendik igual beste zonalde bat zeon, Zonatu zego. Lotia. Hostia, hemen beste zonalde bada, hau indikan zetein. Ai. Igual, arko erabili dezakezunen goitik akau dezakezun muskerra. Ustet ezetz. Baina ez dakit, Egizan ez dakit. Epa! Hemen bestate bat zeola eta kontro beneon. Vaya pelea de besugos. Zer da hemen azpin, lagunok? Iluntasun galanta, azteko. Eriotza. Eskeletok! Eskeletok ez. Zer gaiztok dian eskeletok. Berpiztu itea, ez? Bomba incendiaria negra. Laizzer efigie bat hartu behar dut. Ustez lekuenta ez nahi zara iritsi. Lehenengo aldiz jokatu nunen. Zenba jende, bueno. Antortxa. Eta... Nun ateako gea. Ostia, nik ez dut ezautzen leku hau. Vaya emboscada, guazen. Bueno... Baina zer da hau, lagunok? Zer da hau? Bueno... Enun ez hautzen leku hau. Hau sekretu berri da, niretzako.
Inbazio bat, la hostia... Baina zer da hau, lagunok? Baina... Bueno... Zertzan hori? Bueno... Ai, ama... Bai, eriotza zeon hori jargi. Asmatu eso. Guanteletes de astrólogo. Etzen zaila hoi asmatzia. Eta beste zonaldea ze, igual aurrena... Aurrena lehen pendiente utzieten lekura jongo naiz. Otxokoan sartu za, bai, era bat. Nahiet aurrena ikusi, bosan zonalde hori, jo, eske hor txori badago beste leku bat eramate gaituna. Bestia, bidek bukatzen hemen, Gusta ez zaitu, gauzak txandak aitea, hau ikusi leku hortan bukau, beste batea juteko, baina hemen bidota bide gehiago daude eta ja hola izango joko guztin zehar. Hori politia da, Ostia, hemen banamanan jun behar nunda ez dana batea da. Baina tonto nahi dut berriz, Jode, egin de boina. Au. Ondo, akabo ditugu batzuk hor. Ostia, hori erabiltzeko dago. Bai ez da erraldoi hori. Etxo, bain berri zingoet, danak honea erakarri. Torri. Jasoko zu eta buelta neharra. Kontuz. Venga! Ze txarra, bileku difendetan hil naiz. Atzera eta sendatu, bai, hori inbernon. Ai, ama, harima galdu ditut. Eta ez dakizen bat zian, espero gutxi izango zala. Ze, bueno, pixka txetatu berri neon da atzan asko izango. Baina beste zulo hartan harima galdu ditut. Bueno, a ver, lasai hartuko dugu, Pixka da altera hoi naiz da... Lasai. Lasai, tasio. Ze hostia! Kolpe hori. Aure irikitzen gukoet. Hostia, zenbat bide! Lasai, etzin asko izango. Ez uste. Zenbat bide. Oain bestate bat irekit eta hemen. Vale, igo gailuan bestaldea da. Hormendik ezin da baino bajun. Menzoze... Anillo de recuperación, eta antortxa. Ui, bide pila, Jesus, txika. Bai. Zea jarriko dugu. Eraztun bat... Soñen hartuko dugu. Anillo de juramento... Anillo de filos. Aumenta el ataque físico. Eta... Anillo de recuperación restablece los puntos de salud de forma gradual. Bueno, igual hago, Ez dakitze esan. Hau ezertzean. Anillo de vinculación, horrek ez ditu balio zertako. Limita la... ez, bai, hori importantena. Anillo de piedra. Reduce de forma adicional la estabilidad del enemigo. Hostia, hori antzematea, Hori antzematea. Bueno, hola ondo guaz, segi ezagun.
Haze aura duken ointasiok, Piskat kutrea, urte batzuk pasau dira ja. Grafiko aldetik eta piskat, baina, bueno. Jesus, txeka. Ostia. Vale, ate hori izango iriki oainik. Eraztun bat behar da. Erregearen eraztuna, holako zoze. Grandiosa lanza de caballero. Hierba de ámbar. Tipo honek ez du txantxetako ematen. Ez da txantxetakoa tipoa, definitivamente. Presenta el símbolo del rey. Guretzako gehiagi da momentu ontan tipori. Onar dezagun lehen bailan. Utzengo dugu bere txokoa zaitzen. Baina gogon hartu berdeu, ilargi. Gogon hartu leku hori. Egunen baten lortze dunen erregen simboloa horre etorri beharra do. Ze ezkutu guapoa duen, bai. Guztet gero erabili daikela ezkutu hori, nik guztet erabili nula. Bueno. Oki. Bain, jongo naiz bosan zonalde horta. Itxusi izan da bai, jokun aldetik hori lasai esploratzen ez ustea. Karo, biden jendea dago eta hauek bizik utzizkeo, gero problema gomezkego. Joder. Estan monstruo txak. Kostau zait, bere bizkarra topatzea, baina azkenen bai. Eta oain banan da lasai joan behar dut. Iritsi arte orko bukaera harta. Ostia, binaka, kaben dios. Sige, aia, zorratzen plana. Ja, rekuperatu dugu estamina, eta... Ah, parri! Ja, ez zaitu okurritu, parri itea. Oain saioko naiz oain. Ah! Ai. Oso gaizkete zait parria. Oso gaizki atea zait, nahiko azkarritau. Ze gaizki atea izu, bai. Bai, igual bere golpea baino minutu da lehenago lain diot parri eta gero salduta gau naiz. Urduri jarri za. Bai. Pixka bai. Bai, hori entrenatu berra dago, Narbizoso garri naiz. A ver, honi parengo jatuen gaba. Uno. Pedazo de parri. Baina gero, ez diot atake espezialain parrien ondoren. Igual komen izan, ez? Estakin du laitean, baina. Earrek.
Ah. Oso, sauze. Bizkorrena da, o? Ara! Ostia, mando arazok ematen hasi zait. Ikusi zuen, bueltak hasi da. Zea, drift edo hori igual, ez? Switchen egoten problema. Kabentzatz. Igual jarraian R2 atake fuerte egin beharkoa. Normalen erasotu beharren R batakin. Normal erasotu beharren R batakin. Igual, probatukoet. Baina, ostia, asko luzitze uparri batek, Nahi naiz zalea, naiz oso zalea, parrik. Baina, bueno, hasi horko espabilatzen. Hoi bakarri faldatzen jokua zailtzeko, jajaja, mandoak etroleatzea. Bai, bueno, momentuz nahiko anekdotikoa, baina konturutan egon batzutan iteziala hori. Mugimendu raro batzuk itezitula eta bain gehiago. Uste hor kabio bat dago eta nik uste horrea junezkeo eraman itza zaituela beste nun baitea, holako rekorda dauket, gero jongo naiz. Orduan, bosan aurka erabili ziteken baita ballesta. Ostia. Igual, ez dakit seguro, igual bai. Jose Mari Olasagaztik akabatu du Jose Mari Olasagazti. Examinar, lástima, no ha pasado nada, hori lehen ikusi du. Ostra, ikustezue zuaitzak zerren forma duken? El último gigante bosana. A ver, mando hori. Bai, bea da. Bueno, bagoazen bidaiatzera. Eta pendiente bat zaiguna da beste zonalde dollor hori. Bultatuko ga. Ojo! Beitu. Tipiko hori Souls guztitan dago, ez? Baten beintza bai. Hiruanen naiz goatzen baina... Venga. Guazen launok. Fortaleza perdida. Mítico. Hiruan baita, gargo lantzeko batzuk eramate zaituzte. Bai hoxe. Bueno, zer dugu hemen? Efige humana biderbi. Bueno, zen dauzkeu 6. Oso ondo. Bat hartuko dela izter. Askua mortecina. Ze izango hori? Ze hostia izango askua mortecina? Giltza bat ematezun. Askua mortecina. Askua que irradia una luz mortecina.
La llama parece estar prácticamente consumida, pero presenta una insólita resistencia. ¿Podría ser este su estado normal? Izenak ez du tentatzen. Zer da mortezina? Ez dakit zer da mortezina, nik. Ja, askuak importantek izan dira beste Souls batzutan. Bueno, zonalde abor dago, baina ez da nahi oendik abordatu. Ze beste leku batzuk dauzketu oendik, juteko. Fortaleza perdida, bai, oendikan Torre del Llama de Heideekin ez du bukau. Eta honekin ez. Osea, que gero etorriko gaurrea, lasai. Lasai lagunok. Bazkaldu aldezue lagunok, nik ez. Eta behan dutzen nahi da, Zer du da, ordu biter dira, ja. Ez dauket gozea hundik, egia esan. Baina, laizte, ojo. Cuando se la entrega a Macduff manos firmes en la fortaleza perdida, él será capaz de usar piedras elementales para imbuir armas. Asco amortecina. Jargi. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bakit Macduff zein dan. Erakutxeko ez dut zein dan Macduff. Eta imbuir armas da, armai emate duzu sua, venenoa, eta bar. Igual bazenekin, baina... A ber, ze zonalde utzi dugu... beste zonalde gaizto hori. Venga, adore pixkatekin bagoaz. Adore pixkatekin da, 1300 makin. Bueno, hain gutxi dira. Hariman prezioa igotzen nahi da, eta hain gutxi. Eta gutxigo balio, Inflazioa onda. Azkenen inflazioa buruzko jokua da. Ez, hasieran 500 harimakin igotzazu nivel bat. Gero, zazpironekin, gero zea, azkenen, 20.000 gaituzu. Inflazioa buruzko jokua da. Inflazioa buruzko fantasia medieval bada. Erdiaron, inflazio ondia zeon, da... Jo, kriston joku da hau, Soulsak la hostia, ja. Eta gustatzen zaien nahi zaila esplikatzen zetik dian ainonak, baina... Kristona dira. Zure kruasan bilakatze biden 1000 eta pikuari ima. Euskeria da. Hala da. Hala da. Ez que bendikan, bide asko uzket esploratzeko, Hau, eta gero hangoare bai. Bueno. Jo, baina azpikalde hori zan, oso mortala zan, Eta baina ez dakit. Eskeletoiekin banan jun, ez dakit gero berpiztu itea noez. Antortxa batetzean gaizketorriko hemen. Antortxa batekin hau pixkat argitu ingo du. Ola ibiltzik ez dago. Ea sutxo bat daukeun nun baiten. Hendik gertu. Eta pixka da, jode, zu hemen galanta dago, baina... Antortxa pizteko muko bat. Jode, bideztu horiek, gaurroia dira, baitu, hemen. Zer, ezin da? Zutondotik horrek ajunta, ez dakit zuak irango lizuken. Zutondon piztu daik antortxa bat, ezke antortxan asuntoa ez da ondo manejatzen. Ez dakit nola funtzionatzen ban. Bertan antortxa piztuta, bai. Eta hemen ez? Eta eskailera jaizte dutenen ez da itzaliko? Proba dezagun. A ver, encender antortxa. Igual baita, probatu pareteko zuan. Eta, a ver, antortxa nola... denbora du, bai. Ez que, nola da antortxa asuntoa? Baitu. Hor jartzeu ez, 32 segundu dira. Eta zua itzaltzian antortxa galtzezu. Baina antortxa ze, hemen jartzeta dira, antortxa objetutan hor.
O nola erabiltzea? Ez que ez da gendun dagoen. Armatan ez? Inventarion? Ez, arma modun. Arma modun. Arma modun. Edo eskutun. Hemen ez dago antortxaik. Nire armatan. Baneuken, Baneuken. Bueno, guztat bentsat. Hostia, igual ez dago eta antortxaik, Uste non baietz, baina... Armatan ez da azaltzen? Ah, eskudotan igual? Zeldoa? Ez dara, Ez daukete. Zango nuke bat zenula bai, nike bai. Nike bai, baina ez da azaltzen. Beitu inventaion. Hain itza, baina... A ver. Hauetako ezer ez da... Ai, dios. Hauetako ez? Arko korto... Arko korto erabiltzeko ze behar da? Ze ez dituzten erabiltzen? Haze misterioa. Ez hartu entezketela antortxak. Bai. Jode, oso raro da, ez? Caja de objetos. Ez dago ezer, caja de objetosen. Bueno, konformatu inberko du, antortxai gabe. Bai da, rarua, bai. Ala daba. Ala daba ilargi. Ez nabil oso guztua aizkorakin, Zait asko gustatzen estetikoki, bere manejoa. Ena izo lasa gaztei lagunok. Ezpata guapoa lortu behar dut. Bueno, momentuz nire arma ikonena da, beraz, erabiltzen seikoet. Guazen ba. Guazen ba ilunpea. Ara, azkenen pixkat ikustea ez hainbesteak ore, baina... Nahi nuen antortxa ekarri eta hau piztu antortxakin. Hori zen erasmoa. Baina beneno aukie, zea. Eskeleto zarragoak. Daukena da estabilidade gutxi. Orduan, kolpea jotze duzunen... Horeka galtzegoa. Eskeleto batekin bakarrik ez, ze estabilidade duke gazu. Isa jok ez, behieke. Kontuz atzeta sendatu azkar. Jode, zema kajataz traba daude biden. Dios. Azkarrak dira bentsat, Uf, ze lata eman dien, Eskeleto zerrioik. Xumeak dira, baina kabroiak. Ez dago gorputzik, baina ezpata zorrotza, bai. Araik ez, baina...
etorri gaunea. Hemen, banan. Ostia, zonalde hau berria da, eta kiston niretzako, eta kiston ilusioa, aiteit. Handik deskurritu gabeko lekuk neuzkela ikustek. Ostia! Arkeroa, Ben zer da, a ber. Ara? Kriston arro neon, ateitxi dutelako eta erke puskau du. Ai, bezerdo. Finge humana, ondo! Jo, dordokai aurre egiteko ez dagoet, batek hemenik ontxe hortan, Guazen gora. Honea bai izango zula torri dordokatxo. Zenbat iru! Ostia, zonalde hau ez da brometakoa, Para bombita, ose... Ez que zein berdendik hauekin. Kauen zotz. Ez dakit zein, ez que hiru batea... Bana hartzen zai hau. Dana batea, toz. Ez di heroik hortik, ez? Favorez, Nik horreka pasako nitzake. Ja. Hostia, zonalde hau ze kaborroia dan, Niten onda bilen. Gordoka maixua. Hostia! You! Why me? Kuadrilla tanto zera, ez! Ondo zer bendik! Ama! Why me? Eta guain inbazioa, hemen inbazioa. Neikoa ez, oain artekokin da inbazio kozkorra. Airiki hau hartu objektu hori lehen bailen, da guazen hemendik. Hemen inbaditzaile zer. Bueno, zer dau, jaun Andreok, zer dau. Ostia, eta hemen hau dago. Un gigante descansa en paz. Bueno. Beitu kuadrilla. Ez! Guazen! Why me? Ez! Zer da hau, jaun Andreok? Corred insensatos. Ze librada, bai. Ikusi ez du zanun hasi nahi zen hartzen. Librada gehi egiten nahi zinen ja. Bai. Nire helburua guain. Speedrun, bertajun. Eskeleto ikaso egin gabe biden. Bueno, asmatza aldeu da, zio. Eta harimak berrezko datu eta etxea bueltau. Mayulan, Heraldo, Desmeralda, gure amatxokin egon, eta gozo. Hori da nire asmoa guen. Badeu, kajazar ardin enbazu mentzat. Dios. No hit run. Hori da.
Dios! Ja, jasoet, jitearra, ja, azteko. Zeratik ni joan mengora. Que no venía a cuento. Bueno. Vale, guazen bueltan. Espiritua eta kristua alde bate. Hor, salto batekin pasatzen gozan ez. Ba, igual, bai, saiagongo naiz. Bai. Uf. Ez, kontuz. Bueno, gerturatu ditegu pixkat harimak ointzat. Bueno, zer da leku hori? Zer leku insoportable da hori? Ez da pentsatzen bultatzea, Gaina, argitarro izateizuet. Bueltatuko naiz pixka txetatu gona honen. Burukin jokatu behar dut, jokuntan. Eta, bueno, igual, hasiorko eta apuntatzen koderno baten pendiente guztituten lekuk. Bat da erregen eraztuna behar dana, eta beste hori. Big zonalde igualen dare. Oso toki zaila, bai. Aguantatzeik toki hori. Ni behan du itzuliko nintzake. Igual, banamanan eraben berdet eskeleto asuntoa, ze bestela pilatu iteia hor, eta gero arazoko ikoitu behar. Eskeletikua. Efigie bat, tonto. Vale. Vale, igual jute banaiz banan. Horrei bombita bat bota, opare bat. Eta beste dordoka garaitu. Lasai. Eta gero, inbazio horisteanako ja pixkate hon, sasoiko. Sasoiko, esan nahi dut ja pixkat lekoa librauta. Ba, beste kontua, izango litzake, ez? Pixkat berotzen nahi naiz, ez? Con la tonteria. Ez dakit zein dioten, arkero tonto horri. Dios, bizkar kolpea berriz, zemat aliz jaso horret kolpe hori. Badirudi tortoken debilidadea magia dela, atake fizikok baino. Ze, bomba incendiaria bota jotelako? Hori zua zan, ez? Ez, zua ez. Bitu hemen, kuadrilla nola duen, nire zai. Eta nik ategi eman diot kolpea. Hostia. Jode, Jose Mari. Jose.
Centrada ahí, José Marí. Vale, hor gora ez dut joan behar, ze hortik hiru dordoka jizteia. Eta ez dira precisamente jatorrak. Ez dira precisamente dordokai jatorrenak. Hor beste leku badao. Bakizu esan behar zueten, zer esate izueten komunea jomaratela. Vigilau, Vigilau. Ostia, hor dordoka gatoz, ezin dut enjun. Bueno. Alde inberda leku ontatik, Dordoka ni hostias. Igo, eskaileratiko bain, da, bain bai. Bain behiek ezin du, igo. Oso idea hona ilargi, eskarrik asko. Eskarrik asko. Hemen lasaitasuna topatuko doble kontan. Alma de soldado anónimo, orbe del rojo. El ojo rojo. Espata bat. Latigoa, eta komunea joteko momentu aprobosa. Latigoa erabiltzet, Ez dakit ezin duten igo edo ez. Bueno, vigilau, Vigilau dordokak. Ni bani joa. Komunea. Klipon bat iraziko non komunea jondo hiltza banitzane. Zenbat behar... Epa. 4.500 behar da nigela egotzeko, eta 3.000 duzbet. Inflazioa lagunok, inflazioa. Bueno. Garbi dago, dordokoiei aurreiten ez duela ezer irabazten. Beraz, guazen zulo ontatik. Beste txoko harta junezkeo, inbazioa egotea. Baina hoi ja garbitu zu. Zer ja garbitu eta. Zer garbitu. Leku hau, diozu. Telatutxoa 3 dordokena. Bai, eta? Esan nahi, bestalde horta jute bali ma naiz. Inbazioa dago. Bai, poliki, poliki. Inbazioa ite dituen leku kontatortza bali ma naiz. Hemen zeuze dago. Ez da una esplora guaindik. ¡Zutondo bat! ¡Hala! ¡Hala! La hora no se puede usar, pero sí se puede morir aquí.
Eta gero etorri. Why me? Why me? Bueno, hostia, sutondoa piztu dugu, Ojo horrekin, Kaixo, Gorka, 1977, Goierri. Kaixo, Gorka, kaixo! Zemuz geha! Zer moduz? Ondo zure bai? Baina deskubrimentu ederra. Bai, Ilargi, deskubrimentu ederra. Hementxe nao, ja. Uste nun beste zutondon ez naukon itzala, baina hementxe nao. Zemuz, Gorka, 1979, Goierri. Hemen zumarran nao. Zer tzabil zumarran, Gorka? Zer tzabil zure sorterrira itzulita, adiskide? Ze martxa? Gorka, Goierri, iepala, ondo, baino sufritzen joku honekin. Bisita, Gorka, bisita. Bisita iten nahi da. Bere herrikidei bisita. Bueno, inbaditzaile hori etor dadila, eta pasara erramango jot. Bere magia eta txorrada horiekin. Zer zein gaulakon, baina nahi... Ez dit aurre ingo modu hortan. Beitu, ze... Beitu. Estamina, lagunok estamina. Uf! Hori ezin deko onartu. Biok sufritzen. Oi, hori ezin deko onartu. Ze katxondoa gure Gorka. Uf, hortxe dago, baina nire hortxe nago. Eskabroia izan. Denis eskabroia izan. Zer da hori, jaun Andreok. Uf, estamina goen hau denbo guztien, Invasor desterrado. El espíritu oscuro de Denis Armero ha sido vencido. Dios. Etorri herria ta bromatan. Earra. Nola bromatan, Gorka? Etorri herria ta bromatan. Ui, hori ezin deko onartu. Etorri herria ta bromatan. Ez edo zondo ulertu, baina... Bueno, ezin bada onartu, ezin da. Ezin da onartu, Gorka. Gorka, bueno, ongit horri. Herrira ni ez nago bertan, ni legazpi nago. Ustezun bezala. Ez, hau legazpi da. Ez hori, hau. Eta bueno, hemen nabil. Fantasia, erdiaroko fantasia hontan murgilduta. Ari matxoak. Legazpi, bai, zure oso gustoko herria da, ez? Legazpi, Gorka. Herri txusia. Herri txusia, Bueno, arima sorta galanta eskuratuta. Oihartzun hobe, esate Gorkak. Oihartzun hobe. ¿A qué viene eso? Dudik P, Gorka, Dudik P. Ba, bueno,
Zonalde hau ya kontrolpen dago. Dordoka! Ai, ama! Uf, bi, dortoka, zema. Guazen. Ba, ja bukatu zaten batez zonalde hau, Hemen jain berreko hain dago. Eta bagoaz. Ostia, eta ate hortatik zartzeon. Nola daude gure herriak, ondo, Donosti elegante zeok. Zesan aizu horrekin, Gorka? Nola daude gure herriak, ondo, Donosti elegante zeok. Recoger objeto. Nun. Hemen. Semilla de árbol de gigantes. Hola. Hola, ¿te examinar? Un gigante descansa en paz. Uz 10 egun ba. Lasai. Atxeden hartzen. Donosti elegante zeok, Gorka. Donosti elegante zeok. Gaur noa garagardo festara. Ze garagardo festa, nun? Ze garagardo festa, Gorka? Nun? Ze herritan? Donosti nio uretxo zumarra neo? Nun da garagardo festa? Hernani nio? Nun? Bueno, bagoaz harimago gastatzea. Lasai. Bi ordu iteitugunen zuzeneko abukatu ingoa. Abixatzei zuet, lagunok. Hirurak dira dagoeneko, mekaben, dios, zari bazkaldua, Ba, igual ja bukatu zaten manbarko nuke, Baina, segi nahi. Urretxun! Ostia, zean. Ederrena pilotalekuan, beraz. Ba, ojo! Ojo! Bai! Ba, ojo nire animoko nahi zen, Gorka? Twitchen planak sortzea. Twitcheko dauke planak sortzea Twitchen. Agertzen bazara. Bai, agertzen bazara. Agertzen ba naize. Zurekin elkartoko naizela? Selfie bat. Ona hori, selfie bat. Ta besarka da, noski. Va, ojo, ojo. Semilla de árbol de gigantes. Hace que los enemigos ataquen a los invasores. Es de un solo uso y se consume al usarlo. Selfie besarkatzen. Ilargi eskarrik asko semilla de árbol de gigantes miratzeatik. Ba, hor erabiltzeko objektu oso ona zen, baina azkenen bakarrik garaituet. Invasore hori. Baina beste bateako, huak egu hor daula. Logurea, gozea, tasio. Bueno, nahietena ikusian nondik noa gabiltzan. Urrengorako, hori da, urrengorako. Eskarrik asko, ilargi. Eskarrik asko, ilargi. Haupa, ilargi, ea juntatzen gehan. Ilargi. Hoi hartzunen. Noiz bait, trago bat, kafe bat. Lo otro. Nei pasta gatzen nago haindik. Hoxe bukauko bazkaltzeko. Gorka. Pasta me encanta. Gorka, baina ez dizu erantzun. A ber, ea juntatzen gan oi hartzunen. Noski, Gorka, Goierri, noski. Bai, juntaizu hain berdo birurok, lagunok. Bai. Eta, pasta oso zeon, Ilargi zeaken. Karrilerakin. Membrilu, Nik ejan hon atzerako itegilan. Ei! Mezua dator, Gorka, 1989 Goierrik. Ei, karrilerakin. Gorkak arkakusok bezala idaztegu txaten. Ei, karrilerakin, non? Nun? Guk etxen prestatu gendun, Gorka. Etxen prestatu gendun pasta karrilerakin. Kuste duzen nivel daukeun? Galanta. Bueno.
Oain... Tragua eta pintxon goxo bate ez da dila falta geraldian. Beraz, oi hartzunen, gorka 1989 goierri. Tasu zupe, hilargi, tragua, pintxua, pintxo goxo bat, ta kafia, ta postrea. Hoxengo dugu, lagunako. Oi hartzunen. Ez trabatu. Nola ez trabatu? Nola ez trabatzeko, Gorka? Zer esan nahi duzu horrekin, Gorka? Ez trabatu. Ez dut ulertu. Zure izkera? Ados, Gorka, ados, naiz trabatuko. Naiz trabatuko. Bueno. Zarauztarra. Zarautzatarra. Zarautzatarra. Nauzu. Ze basatia aurkari hau. Karate daki, basati, egon hau lau zati, Karate daki, basati. Me cago en zotz. Bueno, banoa txik. Gorka ondo jun. Gorka ondo jun. Eta ondo ibili. Ala indizu, bai. Agur, Gorka. Gero, akaso, ikusiko gea urretxoko gara da zokan. Trago batzuk. Ra. Aio, pelaio! Ondo segi, Gorka Goierri! Aio, pelaio! Bueno. Beitu itxaso hori. Ze gauza piktorikoa, momentu batzutan. Nahiko zoroa itxason diseinua, Nahiko zoroa. Eskat, txapapotea, emateko gehiago. Bueno, a ver, tipo egin zein behar dugu. Peña honekin zein behar dugu. A ver, bakarrik etortzean. Beste basatia hobe. Banan. Hobe kontrolatzea ditut, baina... Ostia, pik batea... Ja, broma gutxi, Ondo hil karateakin basati hori. Gore, joa, ondo. Hori notiziona. Anima utazio zudupe Garagardo festara kanaileatzea. Ba, ojo, igual animoko naiz. Bai. Baina, jutea naiz kiston mozkorra, rapokoet. Eta bien te digo. Zast! Zost! Gale, bain ere helburua da, zonaldego garbitzea, boseako bidea irekita uzteko. Bihar igandea da. Gozo, resakai aurreiteko. Ja, baina, bueno, plana uzket, igual zinea, lo otro. Ez, gara azoka animoko nahi seguro asko, Buelta eska bat behintzat, trago batzuk hartu, ukondotxo bat jan. Aukari hauek banan ez dira ez zer niretzat. Oi, dek! Animau pixkat gutxinez. Zena ezun ere zahartzea atzeratu? Zahartzaro atzeratu?
Aizue, banan, koldartxos. Koldarrak! Ez, zean bezala gustatzen azu. Lotxa biten nahi dela. Ostia, honeaino datoz, kuadrilan. Artaburu hauek. Eske binaka... A ber, bat baita beste ez. Lortzeten erakartzea. Uste lortu etela. Purtzilak! Oso purtzilak da, oso. Joder. Ah! Kolpetxo... Ez bat ere gustagarria. Bukaeran sartu iten hori. Bueno, bagoaz, eta helburu hemen zonaldea ondo garbitzea. Boserainoko bidea, ba, libre usteko. Beitu purtziloi nola da bilen. Zein behar du, zein behar du? Hau zen eraso inbertziola, beste. Torri, torri. Torri, torri, banaka. Ah, haitu. Dios! Ah! Hostia, hostia, hostia. Ez da berreza, Ez da berreza bidea, Baina, bueno, lasai, behin bosan gana iristea, eta gero ya speedrun gisa, jongo naiz. Baina, guatzaltzeatean, dragoia, la hostia... Dragoia ya ez dago. Oh? Nuntzan? Ez da hor, bestalden da. Txoin. Vale, gozo. Ahora hemen ze jende gehiago dago. Hau, bere bakardadean. Vale, hauek ja, erraldoi hauek ja, txiki gehatu ja, nire aurren. Jose Mario Lasa aztin aurren, ez tia inor. Banaka bai erki, bai... Hauain bi batea. Baina arazoak. Txuriko datorra aurrena, eta ia lortzaten garaitzea beste iritsi aurretik. Txuriko, zatoz.
Zaize hon, zaize hon txuriko. Ordokezu, rekordatorio bat, txuriko. Bestea ez dator, ze ondo, ze ondo. Oso ondo, oso ondo. Tonto, la 1500 arima. Beste mailatxo bat igotzeko mun izango da, laster. Zetxe, eta auta iritsiko nahi zen joko honen erdikaldea. Harrigarria, launok. Oraindik hemen zaudete, ona! Bai, hemen gaude. Hemen gaude, eta ia bukatzear, ja 2 ordutagoaz, da... Bazkaldu behar dut, ondik bazkaldu gabe, no? Baina, bai, hemen gaude, ondik. Eta guztua, gaina, guztua. Guztua, kistona gertaudia, kiston gauza gertaudia. Hilarri fitxak sartzen aitu zait. Gorka 1989ko hierrein agarpen brutala. Pa ez dakit firara joango garen, euri ari du tope. Bueno, euri edanen da ez elurra. Xikiera. Bueno, igual elurretan hobeto, hotza, baina goxo. Eurikin, ba, guztitat, eta... Ez da txegina. Bueno, nahiko eurizalea naiz, Ostia. Txuriko premium da hau, Erio txamandidate. Ba, ja nazkau naiz. Horri ja notau indet, ja deskonzentrautan hola. Gosea, nekea... Eta banoa, lagunok, banoa. Aiama harimak, ja, ez, harimak hartu... Harimak berreskoratuko ditut, bueltatuko naiz etxea, nivel bat igokot, eta orduan despedida emango dizuet. Edo raida ingo jon norbaiti? Ze? Ilargi? Edo ate? Raidtxo bat? Hori da, bai. Ilargi edo ate, ze? Ekinteekin do. Aitzakita noaine? Aitzakita noaine? Ekinteekin jingo jo raida, lasai. Bai, jajaja. Raida noski, ekinteekin euskal maratoiakin. Nola euskal maratoia? Nola euskal maratoia? Zei daiten? Bueno, lasai ikusko dugu gaina, sartze ganan raidakin. Ostia, harimak lagunok. Harimak lagunok. Bai, 40 ordu euskaraz bere herrian egiten dute. Bale. Bai, komentatu zuen ze talden, bai. Guazen etxea. Sendatu! Bai, igual bai. Abitu zeko garrila atorren atzetik, Fansak baina. Buah, kontuz! Bai, kontuz bitu ze peña atorren atzetik. Lasai, zutondo agertu dauket. Okerreko aldero, naiz. Lasai, hemen dau zutondoa gozo. Eta maiulara goaz. Maiulara goaz, txalo. Eta... Maiula iritsi eta agur, esango izuet. Agur, bueno, niola igoko eta horrena. Edo, itxoin berko nuke horazio mutuakin egotea. Bai, itxoin ninguet. Horazio mutuan aholkukin igoko endibela. Bale, ekin ta ekin raida ingo dio. Bueno, lagunok. Gaurkoa hau izan deu. Eskerrik asko, horre ontzetelako.
Ai. Zuzeneko bikain da oso sexia. Eharra erakustaldia. Mila esker Tasio, mila esker zuei. Ia, asmatzeten... Joder. Ia, asmatzeten raid daiten. Osea, ez... Kostau zait nire zuzeneko asartzea, Ikearri kostau zait. Eta bain, hostia, bukle, ojo, buklea. Bukle. Bueno. Vale. Vale, haupa buklea. Raid ekintaekin, bai. Barra, raid haundiz, ez? Haundiz da? Nei? Ilargek beti zatet haundiz dala, da igual berdin da haundiz da noi txikiztan raid. Ez normal berdin du. Hau, asmauko etzu ba, ja probatin jazoz raidetan, ez nola berdin du. Ez dakit haundiz den, ekintaekin, venga. Ekintaekin nola jaztea, hola xe, ez? Bai, bagoaz lagunok, bagoaz. Ondo izan lagunok. Ondo izan. Aio, politx, musito bikote, aio lagunok. Ze pasau da, aiba, the channel you are riding is offline. Justo amaitu da zuzenekoa, ez! A ver zein daun. Igouner dao, ate! Bea, ingo jo! Venga! Igouner... Nere bikotea, bale, guazen bere gana, bai, guazen... Right. A ver, asmatzaten, Bai, bagoaz lagunok, bagoaz. Ondo izan, berriz ere, aio. Mila esker, zuei lagunok. Bagoazela. Oen bai, ez? Ungea lagunok. Ondo izan...